Arratsaldeon. Bueno, ni Oiarre Txani naiz. Eta bueno, orain euskarazko bigarren hitzaldia emango dizuet. Eta egin esan, bueno, ongi etorriko hitzaldia emanaban eta aitortu behardet, ba gaur askoz ez nerviosoago nagoela, euskaraz hitz egiten, naiz eta jende gutxiago egon. Zergatik. Eta bueno, antolatzaileen presidentea naiz, ere? Eta kontatuko dizuet pizkat, ba, nola antolatu daiteken kongresu bat, ba, Karagate magaletik jaiota, ez? Azkenean, ba, titulua dator hortik, ez? Karagate magaletik, azkenean, hau da, nire herria, Elgoibar, ba, bertatik jaiota, ez? Hasi da, ba, ume normal bezala, nola iristen gara, ba, Europython bat antolatzea da. Beti zehatzen gara komunitatea bilatzen, ez? Ba, ideiak elkarban atzeko, konpartitzeko, ez? Ba, beti nahi izaten dugu gehiago jakin, guk dakiguna beti ez da nahikoa izaten, beste gehiago jakiten dute, eta borrokan ibiltzen gara zein gehiago jakin, eta komunitate ba, sortzea ba, ideia konpartitzeko eta laguntzeko ba, ondo goten da, eta ba, beti zehatzen gara konpartitzen ez, eta hau ba, open source komunitatean ba, asko erabiltzen da. Eta ba, informatikariak ba, guk beti zehatzen gara komunitatea bilatzen. Eta ba, ni ere, ba, ibilintzen komunitate bat bilatzen, eta bueltaka ibilintzen, eta Europython ba, juntatu nintzen ba, bi lagun hauekin, eta junginan Europython 2014 eta PyDatara 2014. Eta bertan, ba, Europython bat zen, bo, izan ziren Berlinen, eta hor ezagutu gendun jende mordoa. Ezagutu gendun, bo, nik Pythonekin ikinuen lehenengo esperientzia izan zen, Europython 2014 joan aurretik ez nuen Python ezagutzen, pixkat, bueno, izenez, baina ez nekien zer egin, nik zientzian lan egiten dut, 2014 aurretik optimizazioan, industriari begiratuta, 2014an Alex hor eskuman ikusten duzuen mutila, urdin eskantzita, ezagutu nuenean, ba, hasi nintzen lanean medizinan eta ba, erabiltzen den radiologiako irudiekin eta antzeako gauzekin, eta hor hasi nintzen pixkat Python erabiltzen, eta bueno, R eta antzeako erramentekin. Eta ba, erdean dagoen Borjak, ba, berarekin egiten dituen apustuak, ba, berak MATLAB eta ni R erabiltzen, baina, bueno, gero Alexek esaten zigun, ba, zergatik esaten duen Python erabiltzen, eta biok zitugun gauza ba, batera jartzen, ez? Borjak eta biok zaskagun gauza. Orduan, Alexek, ba, konbentzitu gaintuen, ba, Europythonera joaten, ez, 2014an, ba, hor Python ezagutzeko. Eta ere joan ginen PyDatara, zen pizka gure arloa, ez, ikusteko. Eta hor ezagutu genuen, ba, jende mordoa. Azke, gehien bat, evento social eventen, hor, ba, azkenean, zegoen kriston hilera festara joateko, eta, ba, guk, genuen gauza gara zen, gara gardoa. Orduan, eta hileran zegoen jende guztiak, nezuen gauza bakarrak gara gardoa zen. Orduan, Borja eta joan ginen, esan genuen, zer nahi duzu, gara gardoa, joan ginen lehenen, esan genuen, azkena ginen, jakar ginen lehenenak, joan ginen bera, eta atera ginen, bakoitzi igual, 50 gara gardoekin. Eta hilera guztiak kendu genuen. Eta hor, gero, eman genitu igual 20 gara gardo, eta jarri ginen gu ezkina baten gara gardoekin. Eta jende guztia orduan etortzen gure gana gara gardo bila. Eta horra zinen jendea ezagutzen. Orduan, ba hor ezagutu gendu jendea, eta osea, eta galdetzen, segatik ezagatik Donostira etortzen, eta Donosti oso polita da, eta hiru ondartza azkagu, ba surfer, ba, surfer egin dezakezu, ez dakiz ez, eta bueno, hor, ba, hasi ginen, ba, petatzen, ba, Python San Sebastian konferentzia antolatzen, ba, zela egin dezakegun. Eta jendea, ba, konbentzitzen. Eta, ba,
Hau izan zen uztaila, ba, justo fetxa hauetan, eta abuztua izan genuen, claro, abuztuan esponsora bilatzen saiatu ginen, danok oporetan, kontaktatu gurekin irailean, guk fetxa bat jarri genuen, ja, irail bukaren egin duen, ja, kontaktatu genuen keynote speakerekin, oza, ingelesez egin genuen, guk, klaro, usakagun ingelesez egin duela, internazionalen izango zela, fijo, osea, hiru egun, boa, zaizkagun ja, eta, boa, garri genuen, antolatu genuen, eta, ba, antolatu genuen, ba, hiru eguneko kongresu bat, eta, ba, azkenean, hiru laun artean, gero, ba, antolatu genuen, Paita San Sebastian, eta hau da, ba, bueno, konferentziako argazkirik politena uste dut, da, deitzen dugu, best piece ever. Orduan, karo, orduan, geratu ginen ere, ba, konferentzia eta gero, zer, ez? Eta sortu gendun asoziazioa, elkartea. Elkartean, ba, taldekide nagusiak hauek gara, eta elkartean ba, antolatzen ditugu gauza gehiago, ez? Ekintzak umentzako, ekintzak ba, Python ikasteko, zientziarako ere ekintzak ere sortzen ditugu. Software carpentry bat antolatu dugu orain ba, esako programatzaile bat ekarri dugu eta European Biomolecular Centerko beste bat ekarri dugu. Ba, berogei pertsonantzako kurtso bat emateko, bi egunetan. Eta, ba, noiz behinkara emate ditugu kurtsoak unibertsitatean, ba, unibertsitatean Python jartzeko. Eta gure asmoa da, ba, Python komunitate bat sortzia. Hasiera baten Donosti, baina, bueno, Euskal Herri mailan lortzen badugu zerbait, ba, indar gehiago lortzea. Ba, hoeto, ze, bueno, gutxi gera, hemen sortzi gaude, ja, indar gehiago hartzen ari gera, ja, ba, kode sintaxekoak ere lortzen ari, ja, engainatzen ari ditugu, ja. Ja, ikusten dut jende gehiago da, hola, garina, ba, ba Europython antolatu gunean, ja, ba, jarri gara harremanetan beste jende gehiago horrekin. Eta, bueno, elkarta sortuta gero, ba, bueno, hau dana, karo, komunitate bat bilatu, baina, karo, zer gaitik Python, ez? Ba, nire bizitzan, nik adan ikasi nuen, osea, unibertsitatean adan erakutsi zidaten programatzen, oraindik adan erakusten dute programatzen, hau da zerbait aldatu nahi duguna, Python errezagoa dela uste dugu, Javan garatu nintzen, nik eskolan sortea daukinan, segun ze adarretik zuazen, Javan edo adan erakusten zizuten gauza gehiago, eta nire adarrean Javan erakutsi zidaten, eta errekin egiten ditut, egin ditut gauza zientzian. Eta gaur egun ba, Python eta errekin biekin ibiltzen naiz jolasean. Ba, gaur egun doktoretza banago ateratzen eta biekin ibiltzen naiz. Eta zergatik komunitatea bilatu Pythonen. Ba, egia esan nire inguruan errekin nabien bakarra naiz eta Pythonekin ba, azkenean gaztelera erabiltzen dugun bezala, gagoz brasildar badakagu, ukrainiar badakagu, beraiek beraien hizkuntza erabiltzen dute eta denok batera komunikatzeko gaztelan erabiltzen dugu, ba guk bakoitzak bere hizkuntza erabiltzen du eta denok beraien artean, ba, guk danon artean komunikatzeko Python erabiltzen dugu. Orduan nik nire programa erren erabiltzen badut, gero bera graper bat egin behar dut Pythonen, ba besteek nire programa erabili dezaken. Azkenean, Python da, denen artean komunikatzeko erramintza bat. Orduan, zergatik Python, ba, guretzat, gure lenguaia estandarra delako gure taldean. Eta, ba, pixkata aurrera, ba, lortu genuen Europython 2015 ba, antolatzea. Eta gara, honekin, geratu gara, ba, iritsi gara gaiurrera, honain zer. Detaile bat moduan, esan digute, orain dela astebete barru, Bilboko liburutegian ez zegoen Pythoni buruzko libururik. Esan digu Bilboko pertsona batek. Eta Europythonen gatik erosituzte bi. Orduan,
orain liburutegira joan nahi baduzue Bilbon, ba gutxienez Pythoneko bi liburu izango dituzue, ba iragurtzeko edo ez dakit ze liburu diren, baina beintzat zarata atera dugu. Eta nire lankideak esaten duen bezala, ez? Lehenengo Python San Sebastian entoratu genuen, gero EuroPython, eta 2016an zen. Ba, oraintxe bertan, alboko gelan, daude aukeratzen European Python Society-etiko urrengo talekideak, eta gure elkarteko laukide, bertako partaide izateko aukera dakate. Orduan, ba, ordu erdi barru jakingo dugu zein izango dan gure etorkizuna. Orduan, etorkizuna zein izango dan, ba momentuz, ba elkartearekin jarraitu eta ja ba komuna de hobe bat, ezakit konpartzeko gauzak eta ez dakiz eta momentuz gutxienez bueno, uste dugu urrengo urtean ere EuroPython hemen izango dugula. Orduan, baina hemendik aurrera beti Python San Sebastian ere ekuiko dugu urtero. Beraz, honekin ez dakit galeraren badaukazuen. Edo bestela bukatutzat emango dut. Zergatik? Bai, galdera da zergatik. Ia esan, joan ginean berdinera, izan zen, zergatik EuroPython. Bueno, Python San Sebastian Donostin egitea, azkenean da bertan komunitate bat sortzeagatik EuroPython ake nahi huevos. Bai. Oso euskalduna. Oso euskalduna, bai. Bai, baina, bueno, azkenean EuroPython izan zen sortu egin genduen Python San Sebastian eta egin duen konferentzia txiki bat, o bintzat etxeko konferentzia bat izatea bertan, eta EPS-ek eta Berlineko taldeak arazoak zituzten, eta, bueno, gutzaizkagun kontaktuak, Berlinen egin genituen kontaktuak, ziren oso gertukoak EPS-ekoekin. Eta etorri ziren Donostira. Orduan, gurekin nintzen ikusi zutenean, hilabete eta erdian, bat gainera, abuztua izan da, denego konferentzian zabezela, osea, ia ama oztegunean, konferentzia bat antolatu gendula, ez da zuten, kapasak izango ginen, zei hilabetetan konferentzia bat antolatzen. Orduan esan ziguten proposamena bidaltzeko Bilbora. Hor zagarotegi baten gabazen, Python San Sebastianeko evento sozialean. Hor izan zen bilatu ginen elkartekoak, zan, bale. Idatzi genuen, gustatu zitzaien gure proposamena, eta zen beste inora orkestu, orduan eman ziguten. Osa, zen beste, ez dago beste arazoi guztetik. Zer nolako askatasuna okan duzue hori antolatzeko? Zuten talde bat gainetik arauak ematen edo aholkuak edo zerbait edo zuek zineten libre benetan? Egituna pixkat arraroa izan da, ze da workgroup edo delakoak egon dira eta bat zen etxeko taldea, ez, antolatzaileak eta bestea zen talde europearra. Eta gero, ba, zen, ba, web war group, finance war group, ba, bakoitzak bere lanak zituen, eta talde bakoitzak zaurkan bere jefea, edo, bueno, chair, edo, bueno, presidentea, edo, orduan, chair zan, erabakitzen zuena, ze harriakin talde bakoitzak. Gero, erabaki, bertako erabakiak guk akuratzen zitugun. Hari de, ze estan jarri, ze gela hartu, ze gauzan, ze beni, oza, ze, osea, bertako erabakiak guk hartzen genituen. Bai, eskatzen genituen,
aholkuak eskatzen genituen, ba, ze, azkenean esperientzia daukatena beraiek dira. Baina, gero, beste erabaki batzuk hartzeko, ba, ez dakit, esponsor batzuk kontaktatzeko adibidez, ba, beraiek kontaktatzen zuten, edo beste batzuk guk. Azkenean, askatasun osoa eukidugu, baina, bueno, osa batzuntzako, bai, azkenean, maina berdina, bai pizkat egon dira, bai pizkat gainetik osa batzutako, baina beste antzutako, karo, guk hartu behar denun askeko erabaki, azkenean, euskalduna guk aukeratu dugu, guk kontratatu dugu, duan, beraiek, hori guri utzi behar dugute, Katerina guk aukeratu dugu, evento soziala guk egin dugu dana, musika guk hartuko dugu, osea, dago gauza batzu, dana, bai. Bueno, eta orain asterdian gaudela, ba, zer pozik ez dakit lortutakoarekin, momentuz? Bai, estres asko da, osea, momentuz estres asko egin gabiz. Badirudi ondo dabiltzala gauza, baina nik esan diet, nire trending topika da no wifi, no plugs. No power, parkatu. No wifi, no power. Osa da, jende guzti dator, bai, osea, wifia, ba, arazo adazkagu, eta, bo, jendea dator beti arazo, bueno, zaila da, ez? Olako konferentza handi bat arazori gabe antolatzea, eta arazo asko dago, osea, zoa sale batetik bestera, arazoak zailatzen konpotzera, eta arazo asko ezin dituzu, ezin duzu ez erregin, bakarrik deitu eta itxaron. Orduan, bueno, zan didate ondo doala, gainera urrengo urtean dute berri zamen egitea, ez da, espero, bai, orduan, ba, ez dakit. Eraz datorren urtean Local Track hau errepikatuko dugu. Bai, ez da, espero dugu zuek ere, bai, bai, teknikoagoak, ja urte bat daukagu prestatzeko eta espero dugu, ba, proposamen gehiago izatea ere. Ez? Vale, perfecto. O asko zobeto. Bueno, ba, mila esker, Oier. Zuri. Eta datorren urtera arte.